Bueno, posible dana da turismo eredu desberdinak mahai gainean imintea. Ez dakit turismo moduko fenomeno globalizatu batek oso modu zuzenean eragiten dagoela lokalean. Ez dakit erreza dan hori modu egokian kudeatzea, baina turismo eredu haren ganean hausnarketa bat behar da, eta nik uste dut turismo eredu desberdinak egon badaudela, eta guk pentsatu beharko duguna da, zein dan gure komunitateari, guk pentsatu beharko duguna da, zein dan gure komunitatearentzako egokiena dena. Bueno, gure turismo eredu hori izan beharko da, edo gurean hartzen dugun turismo hori izan beharko da turismo eredu jasangarria, eta jasangarritasun horretan faktore asko dauz, ez? Eta zalantza barik gure identitatea, gure kultura eta gure hizkuntza kontuan hartu beharko duena. Kontuan hartu beharko du ez bakarrik modu prebentiboan. Gure hizkuntza esperientzia bat ere bada datorrenarentzako. Eta orduan guk erakutsi beharko diogu datorrenari zein den gure identitatea gure osotasunean, eta gure hizkuntza ere hor egon beharko da. Ordaz, uste dut gure hizkuntzak baduela zer esan turismo eredu horretan. Guk egin duguna da Tolosaldeko turismo plan jasangarriaren inguruko LA edo eragin linguistikoaren ebaluazioa. Egin dugu trataera eskualde mailan, eta kontuatu garana da, gauza bat da eskualde mailak ematen digun ikuspegia, baina gero eskualde barruan sartuta errealitate oso desberdinak daude. Tolosaldean, udalerri oso diferentak daudelako, bai dentsitate mailan, bai tamaina mailan, eta bai egoera linguistikoari dagokionez. Ez ezberdintasun oso handiekin, baina badaude, ez? Badago aniztasun bat. Eta orduan kontuatu gara oso ezberdina dela eskualde mailako ikuspegiaren trataera hartzen badugu, edo herri mailako trataera egiten badugu, ez? Orduan kontuatu gara oso gai konplexua dela, oso modu desberdinare egiten diola udalerri bakoitzari, eta hortaz ikuspegi integrabla bat izateko ezin dugula galdu bai eskualde mailako ikuspegia, eta hor emaitzak batzuk dira, baina gero hori modu zehatuan jaisten baldin badugu udalerriko errealitatera, hor ikusten ditugu desoreka handiak, ezberdintasunak, eta benetan hor ikusten da gaiak duen konplexotasuna. Nik nabarmenduko nuke euskararen sustapena ez dela egiten bakarrik. Hizkuntza sailetik, beste batzuetan konprobatu moduan hirigintza sailetik ere euskara sustatzen da, eta turismo sailetik ere bai euskarari zuzenean ere egiten zaio, eta euskara sustatu daiteke baita ere turismo sailetik.